Grabatzen ari garen unean, goizeko 11:18 diren honetan, atzo Realak eta Valentziak iEsports Ligako 8. jardunaldian jokatu zuten. Norgehiagokaren analisia egingo du Imanol Alguazillenek. Anoetan 3-0 irabazi zioten Valentziari eta honen bestez ligan lehendabiziko garaipena eskuratu zuten etxean. Bestalde, gogoratuko dugu, bi talde hauek aurreko norgehiagokan zer egin zuten. Batetik Realak Europan berdinketa lortu zuen Nizaren aurka, banako emaitzarekin. Valentziak berriz hemen usna berdindu zuen Osasunaren aurka, eta beraz biak nahiko bolada antzekoan iritsi ziren atzoko norgehiagoka horretara. 11koak errepasatuko ditugu. Lehenik eta behin, Reala 4-3-3-ko sistemarekin aritu zen. Remiro izan zen ATP-an, lauko lerroan eskuine galetik Jon Mikel Aranburu. Jon Mikel Aranburu gaurkoan aipamen oso berezi bat merezi du. Ezkerre galetik Javi López, atzealdearen erdialdean Zubeldia eta Naie Fagert. Euskarri moduan aritu zen Martin Zubimendi, zelai erdian Susicek eta Sergio Gomezek lagunduta, eta goian eskuinaldetik Take Kubo, ezkerretik Ander Barrenetxea eta goian Mikel Oiartzabal. Valentzia berriz 4-2-3-1 sistemarekin atera zen. Mamadarshvili izan zen ATP-an, Barajaren apustuan. Ezkerre galetik Jesus Vázquez lauko lerroan, Fulkier eskuine galetik, Tarrega eta Mosquera atzealdearen erdialdean, Pepe Luk eta Guillamonek osatu zuten Euskarri bikoitza, eta gero Javi Guerra izan zen erdipuntan, baina apur bat egalera botata. Kasu honetan teorian Luis Riojak jokatu behar zuen egal horretara bota zuen Javi Guerra Barajak. Luis Rioja izan zen eskuinaldetik, Diego López azkenerako erdipuntan, eta goian Hugo Duro. Beno, hasieratik ikusi zen Reala beste pentsakera batekin iritsi zela gaurko atzoko norgehiagoka horretara barkatu. Batez ere baloia maneiatzerako garaian eta maineiatzerako azkartasunean. Hor Imanolen taldeak zelaiari sekulako zabaltasuna eman zion, hainbat jokalarik behar bada orain artean ez dutenak hainbeste pisu eduki denboraldi hasiera honetan, pisu handia izan zuten atzoko norgehiagoka horretan, eta hori izan zen orokorrean partidaren isla nagusietako bat. Eta horren adibide nagusia lehenengo gola, ezta, sekulako pasea sartu zion kasu honetan Sergio Gomezek takeku hori, hor ezkerralde horretatik Sergio Gomezek sekulako partida jokatu zuen, baina benetan zikoitza izan zen Sergio Gomezek jokatu zuen norgehiagoka, eta takekubok penalti puntuaren ingurutik Mamadarshviliren aurrean ez zuen barkatu. Oso garrantzitsua izan zen gola hau, batez ere Realari asko kostatzen ari zitzaiolako partidetan sartzea ez ezik aukera garbiak sortzea ere. Bada atzoia da 8. minuturako markagailuan aurretik ziren txuri-urdinak, eta horrek noski sekulako konfiantza eman zien. Horrek berriz Valentzia erabat ondoratuta utzi zuen. Valentziak oso partidak kaskarra egin zuen, ez zuen ezertxo ere egiterik izan Realaren zapalkuntza horren aurrean, baina eurek ere baloia zutenean aurrera eramatea eta asko kostatu zitzaien. Eta benetan uste dut Pipo Baraja bera ere jada alambrearen gainean izango dela, ez da ongi Valentzia hor azpikalde horretan, eta zuzendaritzak berandu baino lehen iruditzen zait erabakiak hartuko dituela. Gerora Realak ere eduki zituen beste aukera batzuk gola sartzeko, baina zelaian erakusten ari zen nagusitasuna sekulakoa zen. Aspaldiko partez Reala aingeruak bezala jokatzen ikusi genuen, kalitate handiarekin, gustura ari ziren
jokalariak, batez ere zelai erdian Sergio Gomezek sekulako erakustaldia eman zuen, atzealdean Jon Mikel Aranburu ere oso erne eta irmo, Javi López pixkanaka ezkerre galorretan asentatzen ari da, eta hori Realarentzat ezinbestekoa, Javi López bezalako jokalari bat hor asentatzea, eta gero Nayef Agerdi buruz hitz egitean, ze esango dugu, ez da, sekulako jokalaria da, erdiko atzealde horretan sekulako autoritatea dauka, eta benetan jokalari oso on bat fitxatu du Roberto Olabek uda honetan. Bestalde, Valentziak bere lehen aldaketa 37. minutuan egin zuen, Jesus Vázquez kendu zuen Thierry Correia ateratzeko, behin eta berriz ari zentakeku egal horretatik erasoan eta askotan oso bakarri jasotzen zuen baloia, Jesus Vázquez egia esan, ez zuen bere arratsa izan, eta horren isla izan zen noski Pipo Barajak 37. minutuan aldatu zuela. Ez zuen inolako erasokortasunik erakutsi, gainera takeku hori iristen zitzaizkion baloietan inoiz ez zuen ongi hartzen Japoniarra, eta benetan Correiare, Jesus Vázquezen atzoko arratsa azteko modukoa izan zen, eta bere ordez Thierry Correia atera zen, teorian eskuin hegaletik jokatzen duen jokalaria da Correia, baina orain Valentziak badakigu gaiaren utxune horrekin eta askotan malabareak egin behar izaten dituela, eta Thierry Correia atera zuen apur bat horretarako Pipo Barajak, eta Thierry Correiak ere behar bada erasokortasun gehiago bai erakutsi zuen, atzealdean ere behar bada takeku etzen hain erraz joan, baina gerora Valentziak apur bat arriskua sortzeko aukera zuenean, eta Thierry Correiak askotan jokaldiak zapuztu egin zituen, eta benetan etzen bat ere ongi aritu Portugaldarra. Lehen zatiaren amaierara beraz Reala bat eta hutseko emaitzarekin iritsi zen, behar bada emaitza zabalagoa ere izan ziteken, kontu taldeak aingeruek bezala jokatu zuen, eta hori zen apur bat eskatzen zena, behar bada geixeago eskatu hartzaio ez, aukerak sortu eta aurkaria zapaltzeko aukera duzun horretan alik eta gehien zapaltzea, baina nik uste Imanol pozi joan zela aldageletara, zaleak ere atxeden aldian txaloak izan ziren, eta lehen zatia mintzat Reala oso ongi aritu zen. Gero Barrenetxeak ere atzo beste pauso bat eman zuen, hor lehen da biziko golean ere berak parte hartu zuen jokaldian, horrez gain Valentziako atzealde hori ez, Dimitri Fulkierri izkin egiterako garaian eta ongi ikusi genuen, eta pixkanaka badirudi Donostiarra ari dela bere onera itzultzen. Bigarren zatian, berdinduxeago hasi zen norgehiagoka, Valentziak apur bat baloi gehiago zuen, aukera batzuk ere naiz eta ez oso garbiak izan sortu zituzten, eta hortzen Realak apur bat burua hotz mantendu behar zuen unea, ez askotan gertatu izan zaio lehen zatian oso ongi jokatu, aurkaria zapaldu askoz ere gehiago izan, baina gero bigarren zatian ez modu berdinean atera intentsitate berdinarekin, eta horren ondorioz aurkariak apur bat aurrera egitea. Valentziak asko aurreratu zituen bere lerroak, pixkanaka Diego López eta Javi Guerra eta Hugo Duro eta jokoan sartzen hasi ziren. Luis Rioja izan zen behar bada Valentzian arrisku gehien sortu zuena, baina honek ere ez zuen iaia arriskurik sortu, eta 60. minutuan aldaketa bikoitza egin zuen Realak, gogoratu behar baita Realak azken aste honetan 4 partida izango dituela, 3 partida, atzo Valentzia zen, ostegunean Anderlechten aurka jokatu beharko du anoetan Europako partida, eta Atletico Madrilen aurka jokatuko du igandean, hau ere anoetan izango da. Eta Barrenetxea eta Oiartzabal kendu zituen, esan du Ander Barrenetxea atzo beste joko bat erakusi zuen, behar bada ez da orain artean ohituta
geuzkan Ander Barrenetxea hori, protagonista, baloi ia guztiak beregana, atzo egin batean ere takeku bokain partida ona egin zuen, apur bat itzala ere egin ziola esan daiteke, baina orokorrean partida oso ona jokatu zuen, defentsan ere hor baloiak mozterako garaian eta ongi aritu zen Barrenetxea, eta aldiz behar bada beste aurpegian Mikel Oyarzabal izan zen, ez dago, hor aurrealdean eta kamuts ikusi genuen Oyarzabal atzo ere, ez zuen jokoan inolako pisurik izan, egia da Realak atzo beste planteamendu bat edukizuela esan daitekeela, askoz ere gehiago jokatu zuen Hegaletatik, Barrenetxea eta Kuborekin, eta horratzeko lerrotikan iristen ziren jokalariak, esate baterako Sergio Gomez edo Susic, apur bat Oyarzabal ere jokoz kanpo geratu zen, eta Oskarson eta Beñat Turrientes atera ziren, Oskarsonen inguruan gero gehiago hitz egingo du, baina Beñat Turrientesen partida beste behin ere azpimarratu nahi nuke. Etzen titular izan Europan, gaurkoan ere ez, orain artean titular izaten ari zen, baina Imanol dosifikatzen ari da, eta hori logikoa da, ziuraski Ander Letxedo Atletico Madrilen aurkako norgehiagokaetan bitako batean behintzat hasieratik jokatuko du Turrientesek, eta atzo ere partida zinez ona egin zuen, atera zenean Imanolek eskatu ziona, gainera hor Hegaletatik pare bat hiru lasterkaldi ere egin zituen, zubietan aritzen diren zaldi horietako bat bailitzan, eta benetan partida ona egin zuen, hor aukera bat ere izan zuen Turrientesek, baina gora joan zitzaion, baina orokorrean bere funtzioa oso ongi bete zuen, eta hori Realarentzat funtsezkoa izan zen. Gero, Valentziak beste aldaketa bikoitz bat egin zuen, kasu honetan Diego López eta Javi Guerra kendu zituzten, arrobiko bi jokalariek ez zuten euren eguna izan inondik inora ere, Barajaia da pixkanaka desesperatzen ari zela ere esan daiteke, eta Javi Guerrak ez zuen iaia pisurik izan, pare bat baloi edo Realaren area ingurura hurbildu zituen, baina orokorrean ezer handirik ez, eta Diego Lópezek ere Realaren zapalkuntza tarteko ez zuen ezertxo ere egiterik izan, eta Kanos eta Dani Gomez atera zituzten, hauek ere ezer gutxi egiteko aukera izan zuten, Kanos hor Diego Lópezen Hegaleko ezkerraldeko postu horretan kokatu zen, Dani Gomez apur bat Hugo Durori lagunduaz eta ea Valentziak nolabaiteko erasokortasuna lortzen zuen partida berdin izateko, baina ez, partidak berdin jarraitu zuen, Realak dominatzen jarraitzen zuen, egia da, esan dugu bigarren zati hasieran kosta zitzaiola, baina gerora berehala hartu zuen berriz ere domeinua. 75. minutuan Susic kendu zuen eta Brais Mendez sartu, Luka Susicek ere partida ona jokatu zuen, ikusten da jokalari abila dela, sekulako ezkerreko hanka dauka, oso hanka zehatza apur bat, ez noski maila berdinea, baina David Silva ere gogoratzen digu, ausartuko naiz baita ere Martin Odegaard, apur bat perfil horretako jokalaria, erdi punta horretan jokatzen duena, baina behar bada fisikoki eta jokalari sendoagoa da Luka Susic, eta atzo ere ezkerranka horrekin naiz eta ez zuen aukera garbirik ere sortu, magia atera zuen, pase batzuk atera zituen, eta pixkanaka taldean asentatzen denean, jokalari hau ere garrantzitsua izatera dituta dago zalantzari gabe. Eta Braisek, bere minutuak izan zituen, hor gero aipatuko dugu, Realaren bigarren golean zer egin zuen, baina atera eta ohiko lez bete egin zuen Galiziarrak. Eta gero, Valentziak aldaketa bikoitza egin behar izan zuen, Pepelu eta Guillamon kendu eta Barrenetxea eta Andre Almeida atera zituen, Pepeluk atzokoan asko sufritu zuen, zelaierdi horretan Pepelu eta Guillamonek benetan segulako zuloak utzi zituzten, eta atzo bikain baliatu zituen Realak, benetan Valentzia ez dago bat ere ondo, eta batez ere hori esan daiteke zelaierdiko arazotik handatorrela, sekulako zuloak zeuden ez ziren ongi kokatzen, eta Pipo Baraja ikusten genuen behin eta berriz, erretxinduta haserre, eta hori noski arrazoietako bat izango zen. Eta Barrenetxeak eta Almeidak ere ez zuten partida aldatzerik izan, eta 80. minutuan Brais jada Valentzia desesperatuta zegoela, Braisek paloia hartu,
zelaierdian lasterkaldia egin, Oskarson ikusi zuen hor area barruan bakarrik, eta Islandiarrak Realarekin bere lehen gola sartu zuen, eta urtengo denboraldian jada 9. badu, 8 sartu zituen kasu honetan Kopenhagerekin denboraldi hasieran, eta gaurkoan atzokoan markatu Realarekin bere 9. Realeko lehenengoa sartu zuen, eta hori txuri urdinentzat ikeragarria izan zen, batez ere behartzelako aurrelari batez golak sartzen dituena, eta hortxe agertu zen horri Oskarson Islandiarra. 85. minutuan Kubo eta Aramuru kendu zituen, Jon Mikel Aramururen partida sekulakoa izan zen, eta aipatu behar dugu, atzealdean zenolako sendotasuna erakutsi zuen, zeinen erne denbora osoan, fisikoki ere jokalari indartsua da, oraindik ere behar bada, zehozer gehiago egiteko dagoena, erasoan behar bada ez da hain jokalari erabakigarria, baina atzealdean hor zeinen ederki gelditu zituen Valentziako jokalariak une oro, beti egon behar zuen lekuan, beti baloiak mozten, eta batean atzo Realaren arrakastaren gakoetako bat Jon Mikel Aramuru izan zen. Eta Takekubo aipatu du hor, ezkerregal horretatik behar bada gehixeago ere eskatu behar zaio, ez Takekubo hori, izan ere, Japoniarrak bai gola egin zuen, baina aukerak izaten ditu, badauka zuloak irekitzeko gaitasun hori, eta gehiagotan bota behar duela iruditzen zait. Eta gero, 92. minutuan, Oskarsonek berriz ere jada partida amaitze hartzela, Sergio Gomezen pase batekin berriz ere Mamadasviliren aurrean ez zuen markatu, eta Anoetako festa ikeragarria izan zen atzoko egunean. Realak merezi zuen, une honetan 8 punturekin ipini dira Imanolenak, honen bestez 12. postuan provisionalki, aldiz Valentzia jaitsiera postuetan jada larri 5 punturekin da. Hauxe beraz esan beharrekoa, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.